Euskal Langileen memorian iltzatuta geratu da 1976ko martxoaren 3 Gasteizen gertatutakoa. Polizia espainolak sarraski eragin zuen. Batzarra egiten ari ziren langileei eraso egin eta 5 euskal langile hil zituen eta 100 izan ziren zaurituak. Hilabete batzu lehenago, Frankok azken heriotza zigorra sinatu zituen herri honen askapen prozesua eragotzi asmoz. Eta 1975ko irailaren 27an, Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten. 1976ko martxoaren 3 Frankoren diktaduraren ondarretan indartzen ari zen langile borroka zapuzteko saiakera izan zen. Laj Jaioberria zen orduan, langile mugimendua borbor zegoen garaian Euskal Herriaren askapen nazional eta soziala uztartzeko tresna gisa. Ordutik hona, asko aldatu dira gauzak. Langile borrokari esker aurrerapenak egon dira lan eta bizi baldintzetan, preso, iheslari eta deportatuen etxeratze bidean eta askapen prozesuan. Bere aldaketa horien eragile ere izan da. Hala ere, 1976ko martxoaren 3tik 50 urte igaro diren honetan, erronka bikoitz batean aurrean aurkitzen gara. Batetik, diktaduran, odolez eta zuz inposatutako historia eta trantsizio makillatuaren bidez eratutako diskursoa deseraikitzea. Bestetik, gure herriaren eta langileriaren alde borrokatu zirenen bizipenak berreskuratzea, berreraikitzea eta balioztea. Horregatik, memoria kolektiboa elikatu nahi dugu, esperientzia militante guztiei modu polifonikoan leku bat eginda. Labek, beste hainbat eragilerekin batera, memoria hori bizirik mantentzeko lan egin du urte hauetan guztietan. Aurten, efemeride borobil honetan, M3 1976-2026 aldizkaria argitaratu dugu, langile memoria elikatzeko ekarpen bezala. Argitalpena 3 atal nagusitan dago banatua. Hasteko, 1975-76 urteetan jokoan zegoena aztertu dugu. Garaiko testuinguru politiko eta ekonomikoa, diktaduraren agorpenaren aurrean haustura eta erreformaren artean gertatutako lehia, langile mugimenduaren borroka eskubide demokratiko eta sindikalen alde, nazio askapen mugimenduak egindako irakurketak eta gogoetak. Orduan gertatutakoetatik irakaspenak atera eta sindikalismo soziopolitikoan berreste ariketa bezala egin nahi izan dugu gogoeta hau. Horretarako, Garbina Aranburu, Laben koordinatzaile orokorraren, Elena Beloki, nazio askapen mugimenduko kidearen, eta Rafa Diez, Laben idazkari nagusi ohiaren ekarpena jaso ditu. Horrez gain, martxoaren 3ko gertakarien memoria zuzena ere jaso nahi izan dugu. Egun horiek bizi izan zituzten kideen testigantza jasota. Xabier Elorriaga, Txaro Martínez, Santi Díaz de Espada eta Andoni Itxasko elkarrizketatu ditugu horretarako. Era berean, martxoak 3ak nazioartean izan zuen oihartzun zabala ere gogoratu nahi izan dugu. Bestalde, memoria historikoa lantzearen garrantziaz hausnartzeko tartea ere hartu dugu. Horretarako, martxoak 3 elkarteko kide den Julen Díaz de Argoteren artikulua jaso dugu, eta Labetik memoriaren ildoa lantzen hasteko egin dugun gogoeta plazara ekarri nahi dugu. Besteak beste, zabaltzen dokumentazio zentroa sortzera eraman gaituena. Azkenik, argitalpena osatze aldera, gaiari loturiko beste hainbat material osagarri ere jaso dugu. Hala nola, kronologiak, liburu ezberdinen aurkezpenak, kartel eta argazki historikoak eta bar. Laburbilduz, langile mugimenduaren memoriaren berreskurapenean gure aletxoa jarri nahi izan dugu argitalpen honekin.